Bermeoko udalak Izpizuatar segundo eta Frantzisko Deuna kaleak berrurbanizatu egingo ditu, oinezkoentzako espazioak irabaziz eta dauden espaloiak zabalduz. Helburua, oinezkoei lehentasuna ematea, erdigunea atseginagoa lortuz eta urbanizazio moderno eta erosoagoa eraikiz. Lan hauek burutzeko, 531.122 kakotx 87 euro bideratu dira bez barne eta aurreikuspena da 5 hilabetetan bukatuta egotea. Aritza Baroa, Bermeoko alkateak, xehetasunak. Bueno, gaur aurkeztera gatozena da aurrera baten be azaldu gendun Frantzisko Deuna atie eta segundo Izpizua kalien arteko urbanizazio lana, urbanizazio lanak ingo dugu zelako, urbanizazio guztize barriztuko dugu eta horre suposatuten dau, hemen erreten lameratik eta hartzako biribilgunera arte herriko zehargune nagusi hori erabarritu egingo dugule. Inbertsio sendo bat egingo da herrizen, 1.000.000 gorako inbertsioe, 531.000 euro baino gehiagoko inbertsio bat izango da, eta inbertsio honekanera udal gobernu honen helburuei zuzenien erantzutentzo. Batez be, bermiotarron bizikalidadie hobatuten lagunduko dauen inbertsio sendo bat izango dalako. Herrizen transformaziorako beste pauso bat emoten dugu. Espazio zabalak irebazten jun behar dugulako. Urbanizazio modernuek aksesibilidadie garantizeten dauienak bermatuten edo garantizeten jun behar dugulako eta inbertsio hau zentzu horretan dator. Eta bizikalidadie baitxebe transformazio horretan gitxike herrizetan oinezkuek lehentasune irebazten jun behar dauilako. Gune honetan, gaur egunien trafikue dau eta ibilgailu pasateko aukeri okingo dauie, bai helburue bestiek beste oinezkuek espazio hori irebazten jutie da. Zelan ez, esan behar dugu inbertsio hau posible dela, bestiek beste legealdi honetan egin beste inbertsio potente bateri esker. Eta nau berbetan saiesbidi eta herrigunien arteko lotura barrizeri esker dakizu jelez, Teiaetxe eta Arjozu kaletik lotura hori egi bihurtu da legealdi honetan, eta horrek albideratu dau neurri handi baten gaur hemen aurkeztuten dugun transformazio hori egi bihurtutie izan be, inbertsio horreri esker herriko erdigunetik trafiko asko atara da, eta horreri esker hemen reurbanizazioko lan hori eitzeko aukeri okingo dugu. Reurbanizazioegaz batera zelan ez gune hau etorkizunerako be prepara ingo da. Berton dauzen zerbitzuek, uregaz, saneamientugaz edo argiteri sariekaz loturiko zerbitzuepe, eguneratu eta barriztu egingo dizelako. Orduen da, reurbanizazioe, ebaitxe be, zerbitzuen egokitzapen bat egingo dana. Esan dako moduen, uste dugu apostu sendo bat ala, uste dugu beharrezku esan inbertsio bat ala, erdigunie edertu, zabaldu, aksesibli hau bihurtuko dauena, esan dako moduen, saiesbideko loturiegaz batera izango dalako, geure herriko urbanizazioen transformaziorako beste pauso bat emoten dugule, etorkizunien gure dugun herrizen aldeko apostu bat eginez, zeinetan oinezkuok, hau da, bermiotarrok lehentasune eukiko dugu ibilgailuen ganetik, eta urbanizazio atsegin hauek eta eder hauek okitzeko aukeri eukiko dugun. Hemen lanak astelenien hasteko aurreikuspena dau, hau da, otsailen 28 hasiko die lan honek, esan dako moduen 1.000.000 gorako inbertsioe da egingo dana, eta gitxi gora bera ejekuziorako aurreikusten dizen plazuek 5 hilabetekuek esango di. Horregaitzi dinot, lan potentiek izango dizela, herriko etorkizunien hobakuntza sustantzial bat suposatuko dauienak. Beraz, aurrera guez, konpromisuek betetera guez eta inbertsio hau zentzu horretan dator.